bertatik eta bertarako. Kaixo izerdi patxetaneko lagunok, gaurkoan ikusten duzuenez Gaizkarekin batu gara, lehenik eta ben Gaizka eskerrik asko aukera gaitik. Zuei, gonbidapena gaitik. Zabez, jode. Larrabetzun batu gara, gaur egun izan ere Gaizka bertan bizi da. Bueno, futbol munduan eta asko hitz egiten dugu kirolaren inguruan, eta behar bada pertsona edo gizakia nola dagoen bigarren plano baten uzten da, gero eta garrantzi handiago emateako psikologia alde horri. Gaizka, zu momentu honetan nola zaude? Bueno, ondo, azkenean futbolari moduen urte askotan ibili ondoren eta gero entrenatzaile, orain deko da hilabete txu batzuk lan barik eta bueno, jarraitu bizitzen, ikasten, formetan be bai eta bidaiatzen eta beste gauza batzuk ikusten be bai eta bueno, horitok eta aste hoin eta gustora nabil esan. Momentu honetan esango dugu langabezi zen edo zauzela, talde barik zauzen entrenatzaile bat zara, entrenatzaile pertsona bat beti izaten dugu jarraitzen, ezta? Zein da zure egoeran dauen pertsona edo entrenatzaile baten egunerokotasune, futbol gehiago ikusten da, lanien zauzenien baino edo zelakoa da? Bueno, lanien zauzenien bakarrik ikustezu zurea eta zure aurkariena eta hori, oin aukera gehiago dekozuz beste liga batzuk ikusteko, beste talde batzuk ikusteko, lansaioak entrenamentuak ikusteko be bai, eta, bueno, diferente, gero, egunero ikasten eta hobetzen jarraitu behar da, eta hori da pixkatu hori nire lana, en hau lanean, baina egongo banintz bezala, azkenean nire egunerokoa, eta egiten dodana egunero, hortara zuzenduta dago apurtxu bet, eta bideratua, eta, bueno, formetan jarraitu eta ikasi gehiago eta ikusi azkenengo tendentziak zeintzuk diren, beste talde batzuk bai eta pixkat horretan ematen dute eguna, Jakindak egunez ganera Gaizka zu esara geratzen. Azkenengo astietan egon zara bai Ingalaterran, bai Atenasen be bai. Zer bilatzen duzu esperientzia horretatik eta zer zabiz ikasten? Bueno, asko, azkenean lanien zauzenean ez teko zu denborarik bidaiatzeko, beste batzuk zelan entrenaten daben ikusteko, hizkuntzak ikasteko, eta oin guzti hortan nabil, azkenean danak egiten dugune hori da, lanik ez dauenean, bueno, egun batzuk egia da gero oporretan eta uden eta aprobetxetan dozu zela apurtxu bet deskonektetako be bai, eta egia da hori behin dugule, apurtxu bet deskonexio lan hori, ze azkenean urte asko dira futbolean eta buruen bakarrik hori dekozu eta apurtxu bet disfrutu egin behar da bizitza eta beste gauza batzuk egin be bai. Gero ja, irailetik aurrera hortan sartute eta lasai eta beste gauza batzuk egiten. Ingalaterran egoteaz gain ganera ingelesa ikasten zabiz, ezta? Badeko asmorik gusteko jatzun Inglaterra parte horreantza entrenatzen joatea eta nola ikusten duzu bertako futbolan? Bueno, ingelesa ikasten oin dela 15 urte edo 20 urte, hori noiz ikasten da hori, Naiz eta ordu asko sartu eta maila hobetzen joan, hori uste dute hemengoak behintzet, txikitatik ez dugunak ikasi, ez dala erreza, kriston nivela hartutea, baina, bueno, defendiduteko moduen apurtxuet, eta, zabalik beti, azkenean, hemengo entrenatzaileak gaur egun beste merkatu bat badekogu, kanpoko merkatu hori, eta, bueno, entrenadore euskaldun asko dauz gaur egun kanpoen, eta gainera oso onak, eta, bueno, bideo horiek ere, hor dauz, eta edozein egunetan urtetan badie, bai prestez, probetako. Urbiektik ezagutu duzugun futbola da, zetan desberdintzen da Espainiako eta hango futbola eta egunerokotasunean zerbait desberdinetan edo sumatu duzun? Bai, bueno, segun ze ligatan zauzen eta ze herrialdeetan zauzen be bai, asko aldatzen da futbola, kliman, ohituratan, jateko zer jaten deurien, zerrez, zelan entrenetan deurien, zelan ez, zelan olgetan dan be bai, ze joko estilo ezberdinak dauz segun zer herrialdetan zauzen be bai, eta guzti hori ikasten eta ikusten, eta ikusten apurtxu bet, azkenean guztetan datzuna, ez datzuna guztetan, gero zure urrengo proiektuen gauza batzuk kopietako edo iteko eta beste batzuk ez iteko, hori holan gabiltz beti entrenatzaileak, ez gauza berriek ikusten, probetan,
eta apurtxu bet zure barne eritzi hori indartzen, ze gauza gustatzen zuzen, eta zeintzuk ez. Herrialde bietako futbola aztertute, garai bitako futbola alderatzera pasauko gara. Zu zetan ikusi zu ezberdintasuna, zu jokatzen zenunetik, eta hori entrenatzaile moden zabizen azkenengo urte hauetara. Bueno, dana, kriston aldaketa egon da, ez? Hori batzuk esaten da, futbola ez dala aldatu, edo, bueno, dana inde dauena, dana jakinde dauela, eta ez. Urtero, egunero aldatzen die gauzak, bai taktikoki, bai entrenamientu metodologian, bai elikaduran, bai alde fisikoan, eta, bueno, zein izan da aldaketarik nabarmenena, taktikoki egon dire innovazio eta berrikuntza asko, bai, eta egunero ikusten dugu, baina batez ere fisikoan, ez? Gaur egun guk geneukan fisikoa gorputz aldetik, eta gaur egun jokalariak daukaten fisiko hori konperetan bara oso esteko zer ikusirik, ez? Orduen asko betu da hortan, gaur egun atletak dira, eta naiz da gero teknikoki ere jokalari oso onak egon, lehen ere nire ustez teknika aldetik edo beste jokalari bota bat kaleko agi hau, zegoen ez, kaleko jokalaria, eta gaur egun makinak die, ez, oso programatute lan baterako, eta fisikoki kriston aldakuntza egon da, ez, obera, ez. Eta aldagelak nola aldatu dire? Asko, ez nik azkenengo esperientziak eduki doazenak, bai La Coruñan egon nintzanean, edo Almerian edo, baten eukin nintzen 15 atzerritar, eta bestean 16 atzerritar, ez. Herrialde guztitako jokalariak, hizkuntza ezberdinak, eta, entrenatzaileentzat ere, gaur egun hizkuntzak oso beharrezkoa dire, azkenean jokalariekin komunikatzeko, ez, eta gero lehen talde gehienetan bertako jokalariak egoten ziren, atletiken beti, bai beste talde batzutan, 2-3 atzerritar, baina gaur egun 15 dekozuz kanpokoak eta kultura ezberdinetakoak eta hortara moldatu behar zara bai. Eta horrek aldagelan, egoera ezberdin asko sortzen dutzuz eta konpondu behar direzenak, eta gero talde konexio edo talde sorkuntza hortan zailtasunak gero eta handiagoak dira, ez? Talde bat egiteko, ez? Jokalari on asko dituzu, baina talde bat eraikitzeko edo pixkat bihotz aldetik edo sentimentu aldetik edo pertenentzia aldetik apurtxuetan ajuntetako ez da erreza izeten, ez? Gaur egun. Azken aldi zen asko abiz entzuten zelan futbol aldatzen da bien, gero eta talde gehiago dauz non diru asko deken jentie zartzen dan, zu Almeria nolako antzelako talde baten egon zara, nola ikusten duzu futbol hartzen daben bide hori eta zelakoa da barrutiko lako talde baten egotia? Bueno, bai, diru aldetik askotan indogu berba, ez? Pasauta daola futbola, ez? Askotan ikuste duze traspaso eta ordaintzen diren, batez ere, Premier Leagueen edo hemen gero eta gutxi hau, logikoki talde askokin daben gestinoa ekonomikoki ez da onena izan, gazta dabe euki dauena baino askoz gehiago, eta oin ikusten ari dira ondorioak, eta taldeak edo klubak gauzak ondoin dituztenak, euskal taldeak batez ere, eta ikusten da, emaitzak hor daudela baita ere, ez? Orduen, hor ekonomikoki gizartean dauzen arazoak eta ikusita futbolak ze dimentsio hartzen duen ekonomikoki eta hori ikusita, askotan lotzagarria da, ez? Zenbat diru pagatzen den, traspasoengatik, sarrerengatik, da jendearen pasiñoa da, kriston suertia deko guk hor sartuta gauzenak, ze azkenean jendeari asko guztetako futbola, eta jarraitzen du futbola, eta pasiño bada danantzat, baina uste dut hori konstiente garela eta konstiente izan behar garela eta respetu bat eduki, gaur egun, gizarteak ez duelako bizi momentu hori, edo gu privilegiatu batzuk gara, ez? Eta alde hortatik ere konturatu behar gara, horre jo behar deuela beste azkenean, enpresa bat izango balitz bezala, ez? Gastu batzuteko zuz, gero sarrera batzuk, eta sarrerak eta gastuek antzekoak izan behar dira, ez? Orain arte futbolean, apurtxo edo gehiago regulatuta da eta hori, orain arte talde batzuk eta klub batzuk indutena gastu aldetik eta sorren aldetik eta hori, gero zorroiek askotan jendeak pagatu ditu.
zergekin, edo impostuekin, edo laguntzeekin, gobernuen laguntzeekin, azkenean futbolak asko mugiten dauelako, eta hori ez da etikoa batez ere, eta gaur egun jendeak bizi dauen egoera larri honekin, gitxiago, ez. Gaizka, Almeriara joan horretik, Eibarren egon zara, 2 urtetan igoera lortzetik oso hurbil geratu zinen, zelako sentsazioarekin alde egin zenuen bigarren etapa horretatik? Bueno, oso ona, ez, azkenean arrekor guztiak hauti genituen, puntu aldetik, garaipen aldetik, baina, azkenengo txampa hortan, azkenengo urtean, 2 urte lehen hau puntu batera geratu ginen, minutu batera, sartu zuen azkenengo gola, eta gero bigarren urtea puntu batera geratu ginen, beho bai playoffean. Eta, gero ikusite apurtxo bet, aurrera antza ikusite, hor geratuko da, ez, egin zana, eta oso zaila dala hori egitea eta hori errepikatzea berriro, ez, eta, gustora egindako lanarekin, eta ia egunen baten berriro Eibarrek aukera hori eukitzen duen, ez, berriro lehenengo mailan jokatzeko aukera hori. Alkorkoneko partidu hori goratu duzu, nolako paloa edo nolako sentsazioak izan zituen aldagelak, eta nola entrenatzaile talde bezala, nola alegintzen da egoera horreri buelta ematea eta gizoneri klik hori egitea, da palo horrek eraginez egitea playoffetara begira, ezta? Bai, entrenatzaileok azkenean gauzak pixkat ezberdin ikusten ditugu, ez badakigu batzutan irabazten duzula, beste batzutan galdu eta hurrengo partidurako ni behintzat banaz pertsona bat garaipen handienetan eta momentu honenetan ez dudala hainbeste disfrutatzen eta momentu zailetan, gogorrenetan eta ez dudala hainbeste sufritzen bez. Nahiko oreka eukitzea uste dut garrantzitsua dela mundu honetan eta gauzak perspektibaz ikustea eta uste Alkorkonen galdu genuenean partidu hori azkenengo minutuan. Hortik 3 egunetara Gironan jokatu genduen, utzeta bat irabazi genduen 10 jokalarirekin lehenengo zatitik, kriston partidua egin genduen eta taldeak buelta eman zion errez gainera, orduan alde hortatik ez dizut, entrenatzailearen ikuspuntutik beti gauzak ondo doazenean edo igoera finituenean igoerak Eibarrekin eta lehenengo mailara llegatu ginenean eta hori perspektibaz eta momentu hartan enun hainbeste disfrutatzezu, baina beti zaude pentsatzen zer egin behar duzun urrengo astean, zelan gauza prestatu eta hori enaz tipo bat garaipenetan disfrutatze dut, baina ez dut garrantzi gehiagirik ematen eta gauzak ez doazenean ondo ere badakit lan handia edo ordu asko sartu ditu da, nahiz eta gauzak ondo esatera eta profesionaltasunez egin izan dio dela nire lanari eta futbolak badakizu zer daukan, askotan gol bat sartzeak edo ez sartzeak lan guztiaren ondorioak aldatzen ditu eta nik behintzat ez dut horrela ikusten eta pixkat lasaiago hartzen dut. Gaizka, Almeria eta Eibar landu ditugu, talde bi horrek harremantzerakoan edo eta zu erdian zaudenean niri irudia etortzen zait burura, prentzaurreko batean Almerian izan zenuen esperientzia bat, Euskaren aldeko aldarri bat bota zenuen bertan. Zu ganera beti zen zara Euskara borrokatzeko eta Euskaren alde egiteko alde egin duen entrenatzaile bat, ezta? Zelan bizi izan zenuen momentura eta nola ikusten duzu Euskaren egoera egun? Etan gauza bat nahita edo bilatu izan zana, azkenean egon zan momentu bat prentzaurreko hartanik normalean prentzaurrekoak euskeraz egiten dituen hasieran edo hori eskatzen nuen behintzat euskal kazetariak lehenengo eskubide hori izatea niri itauntzeko euskeraz eta, ez ziaten utzi nire eskubide hori euskaldun bezala eta klub euskaldun bat ginen eskero, eskubide hori uste dut ezin dugula inoiz bez galdu eta arazo batzuk izan dituen ez, bakarrik egun hartan, beste egun batzutan be bai, baina uste dute lan hori behar dela eta jende askok egiten duela eta apurtxu eta horra agertzen karezenok askotan ez, telebistan edo pixkat eredu izan behar garela edo behintzat nola reperkusio gehiago gun edo bizibilidade gehiago edo hori uste dut ere hor badeko lagu konpromesu bat euskararekiko handiagoa, askoz handiagoa eta horrelako momentutan ze euskararen alde egiten dutenak hor ordu asko sartzen dituztenak eta jende asko dago horratzeatik ez dala agertzen hainbeste telebistan eta ez daukala ez dakit aukera hori
erakusteko, euskerangatik egiten duen lana, eta gu badekogu aukera hori, eta orduen uste dut lanin behar dugula horren alde, Eibarren historiara pasaden bertso bat ere bota zenuen, bertako zaleentzako oso polita izan zena eta erakutsi zizuten playoffetan ere zenbat gustatzen zaien. Euskal kultura babesten duzu, euskal kulturaren ekintzetan ikusten zaizu, Euskal Herritik zehar hori babeste ere gustatzen zaizu, ezta? Azkenean ikusten dut baita ere, euskal talde batek zeozer irabazten duenean edo lorpen bat lortzen duenean ospatzeko era ere pixkat bakoitzari ateatze zaio pixkat barruan daukana, ez? Nire esan da kriston lotza emate egite euskal taldeak zeozer ospatze dutenean egiten dituzten ospakizunak eta campeones, no sé qué, champiñones, eta holako txorradak eta ez dakit kriston oso lotza ematen diate, eta uste dut ez dakit minimamente zeozer ospatzen danean edo Euskal Herrien edo zeozer irabazten dugunean edo Atletikek edo Realak edo ez dakiz, niri udaletxean eukitea mikrofono bat, aukera bat, mezu bat bialtzeko jendeari eta Euskaldun askok erderaz egin izana edo pixkate erdaldun edo espainol edo horrelako pixkat ospakizunen kopia bat egitea eta hori, beti eman izan dit oso lotza ikaragarria, eta orduan, eskertzen dut norbaitek futbolaz aparte, pixkat Euskal Herriari, Euskalari eta pixkat aipamen edo eskerrak edo azkenean bai Atleti, Real, Eibar edo horrelako taldeak ez dute jokatzen bakarrik futbolagaitik, herri batengatik jokatzen dute, kultura batengatik, hizkuntza bategatik eta ospakizun badagoenean eta reperkusio maila hori dekozunean eta ikusten dozunean askotan ez dagoela aipamen utzik euskarari edo euskal kulturari edo pena izugarria ematen dit, ikusle bezala, euskaldun bezala, bazkide bezala eta dauan eskertzen da horrelako gauzak ikustea. Zure entrenatzaile ibilbidera bueltatuz eta azkenengo tarte bat hartun da, Atletiken etapa horretara egingo dugu salto entrenatzaileela eta aritu zinen horretara, taldea egoera nahiko kezkagarri batean hartu zenun eta buelta ematea lortu zenun Europatik puntu batzutara geratuta oso hurbil gaineran Sánchez Pizjuanen Iñigo Martínezek langara biaretako baloi batekin ere egon zan aukera. Nola hartu zenuen taldea, aldagela nola zegoen eta nola kudeatzen da Atletik bezalako talde batek daukan presioa eta holako egoera batean sortzen den zurrumurruak edo? Bueno, aldagela oso erreza, izan dudan aldagelarik onena, uste dute Atletikek aldagelan daukana altzor bat dala, errestasun guztiak, entrenatzailearentzat, langileen partetik, jokalarien partetik, Atletiken jokalariak kriston konpromesua daukate famili bat bezala, eta momentu oso zail baten hartu nuen taldea, jeitxera postuetan, eta gauzak ondo joan ziren, azkenengo jokaldi hartan Europarako sarrera ez eukitzea, Championseko zenbakiak egin genituen denboraldi hartan. Eta bestela, hori bakarrik esan hori Atletiken aldagela, Atletiken jokalariak eta hori daukaten, edo entrenatzaileari edo langile ematen den babes hori, azkenean oso erreza dela kudeatzea, gero logikamente edo logikoki kanpora begira hemengoa izan da nabaritzen den presioa eta hori logikoa da eta hor dago ez. Zu Atletik zala zara, Bizkaitarra izan da beti onartu duzu. Nola bizi izan duzu Gabarra, Kopa garaipen hori? Kriston posaz. Bazkidea naizelako, Atletik zalea naizelako, asko miresten dudalako han dauden jokalariak, tratua daukadalako beraiekin, gero saletuak nola disfrutatu izan duten, eta, dana izen da polite, ona, asko disfrute dugu, eta izen da gozada bat, ikustea Atletik titulo bat irabazten, ikustea Gabarra, izen da gozada bat, eta zozer ez duguna aztuko inoiz bezez. Bukatzeko gaizka, hausnarketa txiki batekin, zuk askok ez dugu jakin, baina kazetaritza ikasi zenuen, 7 urtetan atera zenuen, jokatzen zenuen bitartean. Eskatuko dizut hausnarketa bat, kazetaritza nola ikusten duzun garai hauetan, fake news eta clickbait
modako garai hauetan, nolako hausnarketa egiten duzu zuk barnetik eta aldebiak ezagutu dituzun egoera horretatik? Bueno, bai, ikasi nuen, ez? Ni izen naiz nahiko irakurle, gustatzen zait asko irakurtzea, ez? Letratako izan naiz beti, txikitatik zenbakitan oso txarra eta enuen logika bat bilatzen, edo fisika, kimika, matematikak eta enuen minimo bat ulertzen, eta oso gazte nintzela konturatu nintzen letratan, gutxi gora bera, ez dakit ona edo hori, asko gustatzen zitzaidan idaztea, irakurtzea, literatura, bertsoa, eta hortik jo nuen, kasetaritza ikasi nuen, pixka jakin gabe nondik jo, eta gero egia da ez dodala inoiz bez lan egin horretan, eta azkenean futbol munduan egon naiz, ez? Eta zelan ikusten dudan kasetaritza, ez daukat enaiz sare sozialetan eta hori biltzen, beraz horri buruz berbaiteko aukerarik ez daukat eta jakin minik bez, eta gero berriak ikuste ditut, baina estatu batuetako hauteskundeak edo ez dut futbol kasetaritza jarraitzen, inoiz ez dut jarraitu, ez dut irakurtzen futbolari buruz, eta ezin dezaket eritzizeik bota, ez? Hori fake news eta guzti horretaz, egia esan ez dut gehiegi jarraitzen, ez? Gaizka, eskerrik asko, placer bat izan da, eta seguru gure zaleek ere elkarrizketa erabat disfrutatuko dutela. Sorterik onena hemendik aurrera. Eskerrik asko zuei gonbidapena gaitik.